Azkenengo bideoetan ikusi dugu nola txertatu Moodlek ekartzen dituen aukerak, materialak, lanak eta barrekoak txertatzeko. Bueno, badago aukera gehiago Moodle barruan, baina aprobetxatuko dugu ikusteko plugin bat. Plugin bat oso erabilgarria dena eta askotan erabili duguna baita ere materialak jartzeko. Eta material desberdinak edo mota desberdinetan aurkezteko material horiek. Nire ustez oso aprobetxagarria da. Eta, bueno, ikusiko dugu poliki zenbat etekin atera aldiogu. Bueno, banago hemen, sartuta, aktibaturik daukat edizioa, eta jarriko naiz bigarren atalean. Eta hor gehitu, jarduera edo baliabide bat. Venga, aukeratuko dut H5P. H5P, web horri bat edo plataforma bat, materialak sortzeko erabiltzen dena. Eta plugin bat dauka Moodleen zertatzeko, eta hortik bertatik Moodleen zertatzeko bere ekintzak edo bere materialak. Ikusiko dugu orduan. Nola doan, sekatuko dugu H5P, hemen baldinez badaukazue bilatu guztien artean, hor bertan, baina, hemendik hartuko dugu, H5P. Esan dugu plugin bat dela. Hemen instalaturik dago, Moodle honetan. Bera bada zuen eskoletan edo zuen ikastetxetan, instalaturik ez badago, esan beharko diozue administratzaileari instalatzeko. Hor bertan gero badaude, ikusten baduzue, hemen badago material edo pilo bat jartzeko, ariketa desberdinak eta bar, joango gara jartzen gehien erabili aldirenak umeekin edo ikasleekin, eta joango gara ikusten poliki. Venga, zera batean, bitu adibidez hemen daukago timeline, interaktibe bideo oso erabilgarria eta nahiko ondo dagoena, arithmetic quiz, akordion, collage, badago gauza pilo bat. Joango gara ikusten eta hasiko gara errez batekin. Bakarrik izango da, erabat, desberdin bat, materiala aurkezteko. Akordion edo. Beitu hemen, agertzen da zehaztasunak batzuetan, plugin bertan barruan, baita ere aktibatu behar dira elementu desberdinak. Adibidez hau, chart ez dago aktibaturik, orduan egingo dudan izango da lortu, sakatu eta instalatu. Instalatuko da, eta hordik aurrera izango dut eskura hori. Hor daukat ja, erabili, orain ez dut erabili nahi, atxera bueltatuko naiz. Erabiliko dut akordion, baina hasi baino lehen, hasiko gara, betikoa deskribapena egiten, adibidez hau izango da material bat, irakurri, eta jazta, irakurri, eta izango da, materiala utziko diet informazioa, baina akordion batean antolatuta. Hori da, sakatzen badut, puntu batean, zabalduko da akordion bat bezala, zabalduko da lehiotxo txiki bat, eta hor agertuko da informazioa. Horrela egin alditut atal batzuk, barruko informazioa egongo da izkutaturik, eta sakatzean atal bakotxean, ikusiko dut informazio hori. Venga, sakatuko dut, akordion, eta hemen betikoa, badaukat irakurria jarrita, eta hemen badaukat akordion panelak, izenburua izango da, suposatu adibidez animaliak, eta orduan, joango naiz jartzen panelak, lehengo panela adibidez jarriko dut ornodunak, edo ornogabeak, eta testua horren barruan, hori izango da, agertuko dena, sakatzean, akordion horretan, gai horretan. Hemen jarriko dut informazioa. Ornogabei buruz. Jarri aldu nahi dudana, hemen, nahi dudan testua, eta egingo dudana orain izango da, gehitu beste panel bat. Eta horretan jarriko dut, ornodunak. Eta hemen berdin jarriko dut informazioa. Edo jarriko dut noski nahi dudan informazio guztia, osoa.
Hori ikusiko dugu zabaltzean. Venga, joan algara gehitzen panel gehiago, nahi ditugunak, bestea normalean utziko dugu dagoen moduan, dana, beti bezala, eta egingo dugu gorde eta itzuli ikastarora. Badaukator animaliak, desaktibatuko dut edizioa, ikusteko nola ikusten duen ikasleak, eta hor sakatzen badu animaliak gainean, zabaltzen zaio informazioa, behitu hemen daude bi gaiak, eta batean sakatzean bere informazioa zabalduko da. Eta hemen berdin, ornodunak, bere informazioa. Noski, hau erabilia dugu ondo antolatzeko gai batzuk eta bakoitzaren barruan bere informazioa, zerrendak informazioa eta bar jartzeko. Simple, erreza eta batzuetan erabilgarria, informazioa beste era batean aurkezteko. Komeni da, pizka bat aldatzea, pizka bat dinamikoak izatea, informazioak aurkezten ez da. Ez erabili beti era berebera, baizik eta noizean behin aldatu, eta beste era batean erakutsi informazioa.